Maritera Alberdi, eta jaso nintzen 1944. Eta nire kasuan Angela Olabergoia bezetermatxea, da niraike Gregorio Alberdi ordekoa. Eta bueno, hemen jaso nintzen berri zen errementariziako etxien, eta gero alkotxetik buelta bat, ero lau bat urte ginean, etorri nintzazen ganeketxera, beratzi urtaz, etorri nintzen ganeketxera, eta antzi bizi izen gantzuk urte askoen. Nire nebidoko Jose Alberdi eta nire izti Marin Bertxe. Eta bueno, hor bizi ginean oso beti gobernuen umetan eta gantzuk posak ibete gantzuk almozio guztizek aurrien da. Bueno, nire egitxe zuen Jose Olabegoi aldekoa. Zereti datorrena, zereti Olabetik, antxe pasarre batetik etorri zuen, eta gure amama Maria Bezetormatxea, Zarasua, Sonotzako San Miguelero antxe hausuno batetik etorri zuen. Da, hori dut ahamen partetik. Da, haien partetik, Angel Alberdi, Leizko baserrekue, eta handzekean arotza dizie. Eta txizuan jente pilo batek arotza egurrin bierra. Da gero, gure egiten zuen alkatie. Eta 1927 erotxek urtetan, urek ekarri zuen berri erreire, alkatearen poren. Eta gero, ama maize zuen mainezia errege. Ganosteko hor, behien erotxeken undan dauen hori, hoizen beste kaldekuen. Eta etxeken zer erritku esan, baina horku zuen. Eta bueno, haitek arotza izan ekizuen bierra. Errementarizean eguazen iruloka. Bata arotza izan, beste bat errementarize, eta beste basuan eskupetak eta ligetan da ibilti zuzen arreak. Eta hortxe ambiente jaso nintzen da super gustora. Gure amazuan zukaldarize, kozineria, lehena. Eta, bai, ezke hola entxe bitxuketa. Eta juten zuen markezenien bierra ekizuen. Markezenien, da garteruenien, bierrasko duenien, monjak etortzen zirenien, da horrek gauza guztizuen, laguntzen zuen gure amak. Iberrera bakuten zuen bierria. Da gero, hartu gendu nien tabernien, antxe, hasi zuen, betiko bierra izin dut, berentzako eskatza. Da gero, udan, markez etortzen zanien berrizena, bere, aerakuten zuen.